Egunon, Arabar Errioxako lehenengo aventura raida dugu hau, eta espero dugu gustokoa izatea. Gure helburu nagusia lehenengo antolakuntza honetan kirolau ezagutaraztea Euskal Herri mailan eta jente berria animatzea kirolau praktikatzen, ez? Aukera ederra da mendian disfrutatzeko. Mendian froga desberdinak egiteko. Gutxate kirola egiteko era bat, ez? Pues una manera de hacer una cosa diferente a la que hago todos los fines de semana. Pues a cambiar de deporte y a relacionarme con otra gente y luego a disfrutar de paisajes, de deportes que hago menos pero que me gustan también y bueno, pues a fortalecer todo el cuerpo, vamos a decir. Bueno, raiz honetarako materiala behar genuen bizikleta bat, aero bizikletan ibiltzeko kaskoa eta erabiltzen dauzunak guanteak. Gero trekkingeko probarako, zapatila eroso batzuk eta normalean fraka laburrak, gaur txandala esan txartu etorriko, sasi asko gondir eta hori, eta bueno. Eta gero eskaladako satirako, arnesa, katuak, den prinzipioz eskaladako biak nahiko horreza tira, eta, bueno, katuak igual ez tira behar, baina... Eta kaskoa, eskaletako kaskoa. Eta gero azkenengo probarako patinek haukin duguz, eta patinek, eta gero espada jauzten bazara lurrera be, belaunetan, da protekzioak eta burukoa, kaskoa, betikoa. Partaideak oiondik irten dira, eta lehenengo etapa eukidute mendiko bizikleta. 20 kilometro inguruko etapa izan da. Laguardia ingurura heldu dira, eta bertan trekking nahiko gogortzua egin dute, aldapatxua, 12 kilometro ingurukoa. Eta, bueno, berriro mendiko bizikletak hartu dituzte eta beste 15 kilometro egin dituzte hor Kantabria mendilerro inguru horretan. Yo creo que hay que hacer deporte habitualmente y prepararse para disfrutarlo más, para disfrutar más en carrera. Porque en carrera sí que los que venimos así un poco como hemos venido, pues porque surgió y lo vimos y nos apetecía hacerlo, pues nos ha costado mucho, pero eso, yo creo que preparándolo bien, pues podíamos andar vaya. A gusto por lo menos, que es lo importante, y disfrutarlo más. Argi dago, fizikoki ondo egon behar zarela horrelako ekintzetan parte hartzeko. Hainbat ordutan jardueran egoteko, fizikoki ondo egon behar zara. Hor beste trekking polit bat egin dute, pagadi polit baten barruan ibili dira, eta horren ostean bizikletak hartu dituzte berriro, bertan bizikleta sekzio horren barruan eskalada sekzio bat ere egiteko. Baina gogorrena hori, galtzen zarenean eta dakizunean galdu egin zarela, hori da, gogorrena, ez? Bueltatu egin behar duzula jakita eta buelta ematea hori da gogorrena. Niretzako gogorrena bizikletan, ni bizikletan askorik ena zibiltzen eta bukatu dut errementeta. Eta, bai, zaila da, hombre. Guke guztatzen gara probak eta egiten orientazio proba beba dauz, zure konture, eta hori egitea zaituten gara. Gero hona torteko eta ez baiatzeko, klaro. Hemen akatz bat egiten dozunean,
barriro bueltau basara, edo kilometroak indo zuzena barriro be egin, edo igon dozune aldapa barriro be bajatuta igon, orduan orientazioa oso importantea da. Eta azkenean, ba, Moredara heldu dira, eta bertan patinak hartu dituzte, azkeneko proba egiteko, 6 kilometrotako proba izan da, aldapatxua, Labraza herrira heltzeko. Eta han, ba, euki dute, guk uste dugu, ba, nahiko ekintza ikusgarria, ez da, ba, Labrazako Elizako dorrera igo dira, eta bertatik errapel bat egin dute, eta bueno, hau izan da, ba, portxuet, amaiera polita, raidaren da. Ez den bidea hartzen bade duzunean, zuk aukeratzen baduzu, zure errua dalako, sentitzen duzula. Orduan denon artean hartzen dugu hori bideak, eta beti gauza behar pentsetan nola dagoen bestea, eta nola dagoen ni, eta gure artean lagundu behar dugu. Ez dela, da hori, taldean lan egiteko, zera, kirola bat ez. Ordu batzuk pasatzen direnean, eta buruak esaten duenean ja nekatuta zaudela, hor garrantzia handia dauka aurrera egiteko gaitasun hori ukitzea, ez? Eta orduan buruak badauka hor garrantzia handia. Badago jendea raidetera etortzen dena irabaztera. Eta ni normalean etortzen naiz lagunekin disfrutatzera. Eta orduan hori lagun kuadrillan etorri eta elkarrekin egun eder bat pasatzera etortzen gara. Bai, hombre, disfruta biten da. Eta gogorra da, bai. Badauz kategoria bibe, bai, ez? Baten egiten dabe irure kartzen dabe parte, denpora guztien, eta hemen eginda moduan dikiten dabe parte hartu, eta gero bate deskantza biten dago. Orduan, holan, deskantxo apurbek gau badeko zu, baina lan dabe distantxa luzeak dire eta gero holango guma badeko zu, bero. Eta etapa luzeak eta desnibel asko gaz, ba, gogorriten da, bai. Ondo pasetea eta leku ekesagut dutea. Gaur adibidez, hemen Sierra Cantabrian, nik esetuten ez nausen leku asko esetu dodaz. Eta, karo, lan aukera deko zu, bai, gero, bueltetako. Mapak eta dekoguz, eta mendire bueltetetako, eta bide barrietak dakizuz, eta oso ondo pasatugu, gaur, increíble.